on batekin. Ora! Nator zuen gana. Ora! Jesus paketzua lurrara etorri da. Jesus jaio zala lasterka etorri da, parte ematera. Ora, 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 gure olentzero ora. Zeta duela iserita dago ora, arautzasuak eta kapoi pariakin, bihar merendatzeko botilak duakin. Botilak duakin. Aratzain borosoribi, Antion eta Pero, Belengo portalera, etorri zaizkigu, sartu dira barrenian Manuel Txogana, presente egin diote, arko mentxo bana. Agitu zuenian, Jesus jaio zala lasterka etorri da, parte ematera. Ora, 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 gure olentzero ora. Zeta duela iserita dago ora, arautzasuak eta kapoi pariakin, bihar merendatzeko botilak duakin. Botilak